ustez, Starluze da programa bat egin dutela umeak jakiteko euskara gehiago eta kulturari buruz, euskal kulturari buruz gehiago jakiteko. Eta nire ustez balio du, nik ere gauza asko ikasi ditut. Galdakaoko euskara ikastea, jolas interaktiboetan, hitzak, esaera zaharrak eta lekuak, eraikinak. Guk eskolan edo ikasi ditugun hitz batzuen sinonimoak da usadioak eta holan ikasteko, modu divertigarri baten. Klasean esan duzku, klase orduetan, jolas interaktiboetan olgetea dutara. Niri gehien gustatzen zaidana da zer da sinonimoak eta gustatzen zaizkidalako egitea. Niri gustatu zait, ikasi ditudalako hainbat hitz eta gainera nire amama adibidez euskaldun zarra da eta galdetzen nion ezagutzen bazuen etxau eta esaten zidan baietz eta niretzat hori zen emoten zidan postasuna hori jakiteak. Nirea ni bizi naiz baserrian. Argazki bat irtetzen dalako eta aukeratzen duzunean puntu asko ematen dizulako. Pizka bat orduri gaude dakigulako zer egingo dugun, baina ondo pasatuko dugu. Niretzako egitasmo hauek daukate sekulako balioa, lortzen duzu jendea animo oso egotea, gazteak ondo pasatzea, euskaren alde biltzea, ekitaldi txukun batean, eta hemen ikusten da batezen ikusiut atzetik sekulako lana, jolasekin engantzatu egiten zara. Aurrekoan erasin ditzen etxean eta... Oso ondo ze askotan Galdakon igual aspaldi euskeraz berba asko egiten zanez, oin emoten dugu, pentsetan dugu holan dala eta askotan kostetan da euskera purtsu bat sartzea gure eguneroko bizitzan ez, eta ez bakarrik eskolan klasean eta igual olako jokoakaz eskolatik kanpo diesenak eta lortzen da purtsu bat hurbiltzea jenteari euskera. Nik uste dut ez dagoela beste biderik. Gainera transmisio hori segurtatzeko. Horrelako hitzak ez dire ikasten zerrenda bat buruz ikasita. Agian ikasiko dituzu, baina ez dituzu erabiliko. Jolasaren bidez, transmititzen dira horiek, jolasaren bidez ikasten dituzu, berbak ikasten dituzu zure herriko izenak, parajeak edo eraikinak diren, edo galderak, edo nire ustez hori da bidea. Eta lortzea jendea. Ikastea, divertituz. Pasada bat, oso polita, euskara ikasteko eta euskaraz murgiltzeko eta oso ideia polita ditu jata. Ez neban ezagutzen bai Sustarretatik Ahora proiektua, baina hau ez, eta pasada bat da. Oso polita, eta esan dudana, umeek hobeto ezagutzeko, eta ez ume bakarrik nagusiek ondo ezagutzeko herriko leku desberdinak eta hitz berriak ikasteko eta euskaraz mintzatzeko, ideia zoragarria da. Ni gustatzen zait entzutea gero bebait jenteak zeran esaten damen. Divertigarria izan da, Igual dakagu buruan horako gauzak, ikasteko gauzak direnez, aspergarriak izango direla edo, eta azkenean lortzen dugu egitea gauza entretenigarri eta divertigarri bat. Nire ustez oso ondo dauz, gainera egiten dien galderak ez di errezak eta ikesi barrie. Eta holan joko baten bidez ikastea umentzat nire ustez biderik egokiena da. Zeurek ondo pasatzen da bi eta gainera aldi beran ikasten ari dira. Eta herriko gauzak ikasten da bi, euskarari buruzko gauzak, eta ikasteko modu oso bat dala uste dut. Ondo dauz Starluzera, eskean eurek bai ikasten dabe hemengo gauzek, euskera bultzatzen da. Orduan posik egoteko moduen gauz bebai, ez? Alde horretatik euskarari bultzadatxo bat emotea eta gazteenak bebai, eurek bebai ikastea eta baino gehiago daki, hori desobra. Sustarluzek izitez, berak lehiaketak ezer gitxi hobetzeko deko. Egi esan programa edo produktu oso elaboraute dau. Positiboa izango litekena da, hemendik kanpora tarte. Kalean, berba horrek entzutea, gazteak edo txikiak edo nagusiak euskaraz entzutea, hori agertokitik kalera eroatea, edo telebistatik kalera eroatea, hori beharko leuke.
ez sustarluzek gure egoerak baino. Sustarluze erraminta bat izaten. Ze jakin nahi zuen, amatatu, Elorrion esaten dugula, atzameu. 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 Ba ez, atzameu proiektu hau.